Klasifikazio hori ondo egina dago. Hizkuntza sexista eta hizkuntza ez sexistak. Ez, ez da. Ez da. Batzutan hemen Euskal Herrian badaukagu toke hori, eh? Dezi, ba, euskera ez da sexista. Ta, ba. Azken finean hizkuntza ez da sexista, bueno, badakizue, erabilera da. Orduan, ideia hori, da, ni euskera zitze egiten duten ez, ba, ez dote akatzik izaten. No? Ez, burua sexista badaukagu, ba, ramalaz hori adiraziko dugu euskeraan bebai. Ez? Orduan, eskema hori eta erabilerean zentratzea importantea.